eta Altsasuko herri osoak eskerrik asko esan nahi dizue gurekin jarraitzen duzuela ikustean sentitzen dugun indarragatik. Izan ere, 2 urte pasa eta gero hemen gaude, elkartasun erakustaldia ematen. Mila esker eta gora zuek! Duela egun batzuk, Auzitegi Nazionalak erakutsi zigun Franco garaiko Tribunal de Orden Publikoaren oinordekoa dela. Altsasuko gazteen aurkako zigorrak berretsi ditu, eta horrela erakutsi du egia arbuiatzen duela, justizia arbuiatzen duela, eskubide zibilak eta berme prozesalak arbuiatzen dituela. Auzitegi Nazionalak salbuespen auzitegiaren papera egin eta Nafarroako auzitegiari zegokion kasua bereganatu du. Irregulartasunez beteriko epaiketa batean, Guardia Zibila nonahi agertzen da. Epaimahaiarekin harremana, akusazio partikular gisa aurkeztua, perito gisa aritua, testigantzak jaso aurretik txosten egile bezala. Erakustaldi izugarriak izan dira. Era berean, ez dugu ahazten, herriak jasan duen okupazio militarra. Argi dago, epaia interes politikoen ondorioa dela. Komunikabide batzuek lagundurik, fikziozko errealitatea asmatu zuten, zeinak sorturiko sufrimenduaz gain, giza ondorio larriak eragiten dituen. Epai eredugarriak, 6 urtetako kartzelaldi prebentiboak, diskriminazio ideologikoen ondoriozko kalteak. Gero eta argiagoa da horren atzean zer dagoen. Gero eta jende gehiagok ikusten du. Krudelak dira, min eragiten digute, eta sufrimenduan sakondu egiten dute. Baina irabazten ari gara. Eta gaur, hemen, ikusten eta entzuten ari gara, ozen eta argi berriz ere. Oraingoan duintasuna, egia eta askatasuna gailentzen ari dira. Hemendik 50 kilometrora, Joki, Adur, Oian, Iñaki, Julen, Jonander eta Aratz espetxean daude. Hemendik gure besarka da eta gure txalo zaparra da. Heldu dadila Zabaiako horretaraino elkartasun konde hau. Urrukaino bezala bertan eta haien entzun dezakela. Aita zaituzte du! Jakin badakigu ez dela soilik gure gazteen askatasuna jokoan dagoena. Badakigu muntaia honek interes edakorrak ezkutatzen dituela, eta beste muntaia batzuk elikatu nahi dituela. Badakigu ere, lanean eta mobilizazioan 2 urte baino gehiago eman eta gero zailagoa dutela. Nolakoak diren ikustarazten ari gara, beraien joko zikina desegiten ari gara. Hala ere, ezin gara lasaitu. Ezinbestekoa da justizia aldarrikatzen jarraitzea. Ezinbestekoa da erne egotea. Ezinbestekoa elkartasuna. Ezinbestekoa mugitzen jarraitzea. Bestela esan da, zuek ezinbestekoak zarete. Ez diegu utziko haien asmo lizun eta errepresiboak itxuraldatzen. Ez gara isilduko. Eta bai, arazo bat dute. Gure duintasuna eta elkartasuna herriaren indarra eta haien ahultasuna delako. Eta biztan da, indartsuak gara. Arazo bat dute. Ez dugu etxiko, berriz diogu, ez dugu etxiko Jokin, Adur, Oian, Iñaki, Julen, Jonander eta Aratz altsasun libre gure artean izan arte. Gaur hemen ikusten den indarrez lortuko dugu. Utzi Altsasu bakean, Altsasukoak aske! Altxani, Altsasu, zutani, altxa zaitez, altxa gaitez, hemen dugu orain. Altsasu, Altxani, Altsasu, zutani, tanitazu, altxa zaitez, altxa gaitez, hemen dugu orain. Altsasu, Altxani, Altsasu, zutani, tanitazu, altxa zaitez, altxa gaitez, hemen
ezin zaituztego guztiak ikusi. Ezin da. Bete duzue elkartasunaren bide osoa. Baina, ikusi ez, baina guztia sentitzen zaituztegu. Bai hemen zaudetenok, eta bai etxean ezinik geratu zaretenok. Beraientzat ere, hemen denok zaituztegu edo denok zaudete hemen Altsasu herriaren bihotzean. Mila esker. Ez. Hau ez da justizia. Ez da justizia kasuaren instrukzioan ez delako egon ez neutraltasunik ez zorroztasunik. Akusatzaileak beraiek, hau da, Guardia Zibila, izan direlako kasuaren ikerketa eraman dutenak, instrukzioaldian foruzaingoa baztertuz. Ez da justizia. Epaiketaren azken egunera arte, etxerako baimenik eman errelatoaren zinegaritasunik eza frogatzen duen bideoa aurkezteko, naiz eta epaiaren oinarria hori izan. Ez da justizia, zuzenbidea manipulatu eta desitxuratu egin duterako, ez egozkion larigariak erabiliz zigorrak ahalik eta gehien igotzeko. Ez da justizia. Ez direlako ez kontuan hartu, ez baloratu defentsak aurkeztutako froga eta lekuko ugari. Ez da justizia hautsitako orkatila batengatik 72 urteko zigorra ezartzea. Nazioarteko hitzarmenetan, zuzenbide prozesalean eta goragoko legeetan kontsagratutako eskubideak dira hauek guztiak. Eta hala eta guztiz ere, eskubide horiek zaindu beharko lituzketen erakundeak, babestu behar dituzketenak horiesek dira erasotzen, manipulatzen, bidegabe jokatzen ari direnak, abusu gehiegikeriaz. 10 milaka sinadura jaso ditugu. Lortu dugu gure parlamentuan esertzen diren ikuspegi politiko guztietako pertsonak, Iruñeko historian inoiz ikusitako manifestazio handienean elkartzea, penintsulako bazter guztietara eraman dugun gure sufrimendua, eta bizi izan dugun eskubide urraketa, baita Europako erakundeetara eta Nazio Batuen erakundera ere. Nafarroako erakundeak zentugabekeria honen aurka ageri dira, parlamentua, gobernua, lurralde auzitegia, eta hala eta guztiz ere itxu jarraitzen dute, errealitate honen aurrean, gor segitzen dute gizarte honen oihuaren aurrean, zeinak ez baitu onartzen oinarrizko eskubideen urraketa hauek. Mendeko eta zigor goze jarraitzen dute, inkisizio santua dira, baina txarolezko txanoekin. Eskerrik asko. Moltes gracias, muchas gracias. Moites gracias. Merci beaucoup. Thank you. Ibil gaitezen elkarrekin gizarte eta etorkizun hobe baten alde, injustiziari gabe. Beste behin, besarkada gozo eta solidario bat. Kataluniatik, Madriletik, Gaztelatik, Asturiasetik, Aragoitik, Galiziatik, Extremaduratik, Kataluziatik eta beste edozein herritik etorritako guztiei. Herri solidarioak zarete dena. Hemendik eskartu nahi dugu toki guztietatik jasotzen ari garen elkartasun, animo eta laguntza guztia. Inoiz ez dugu behar bezain beste eskartuko jaso dugun eta jasotzen ari garen guztia. Mila esker, bihotzez, ere, Altsasuko argazke.
Hortik aterako den zigorra bete beharko genukeena izango da. Oso konfidantza gutxi dugu auzitegi honekin. Ezin baita ahaztu terrorismotzat jo zuela gure kasua, eta auzitegi nazionalean gure epaiketa gertatzearen eragilea izan zela, epaile naturalaren eskubidea ukatuz. Hau horrela izan da, erakunde honetan justiziaren antzeko zerbait lortzeko borrokan jarraitu beharko dugu, berandu helduko den arren. Egoera hau salatzen jarraitu behar da, eta garaia da Altsasuko kasua zaratago borrokatzen jarraitzeko. Auzitegiek sortutako injustizia gehiago daudelako eta egunetik egunera nabarmenagoak izaten dira. Horrela, jendea etxetik botata eta kalean utzita dagoela ikusten ari gara. Jendea ikertuta, espetxeratuta eta epaituta ikusten ari gara. Bere etorkizuna askatasunez erabakitzeagatik. Miseriatik ihesi etortzen den jendea bere jaioterrira itzultzen dutela. Beren esanak zalantzan jartzen diren bortxatutako emakumeak badaudela ikusten ari gara. Pertsona horiek guztiak injustiziak sufritzen ari dira, eta guk gure beraiekiko laguntza eta elkartasuna adierazi nahi dugu. Ez zaudete bakarrik. Bukatzeko, egunero helarazten diguzuen laguntza eskertu nahi dizuegu, eta borrokan jarraitzeko eta deituko diren mobilizazioetara joateko gonbidapena luzatu nahi dizuegu. Eskerrik asko denoi, Zabaiako barroteetatik besarkara handi bat guztioi. Gora Altsasu!